saski bat eta kapa bat darama. Amonari zesta bat, saski bat, gauzekin eramaten dizkio. Otsoa amonari eta pertsonaiari jaten ditu. Nor naiz? Bat naiz, ni ama batek zista egin zidan nire jantzia gorria eta urdina da. Hormetatik errazigotzen naiz gaizkileak gustuko harrapatzea dut. Nor naiz? Traje gorria eta urdina dauka. Eskutik armiarma zarea botatzen du. Toki guztietara iristen da. Tegatutatik gora ere baten da. Oso azkarra da. Jendea arekutik salbatzen du. Zein da? Spiderman! Pertsona potoloa eta urdina izaten da. Mutil batek lanpara harrigarri batetik ateratzen da. Esku handia ditu eta bizar pixka bat. Belarri handia. Burutik mototx bat ateratzen zaio. Bere lagunak Aladin eta Yasmin dira. Zein da? Horrokuduna naiz. Familia asko dut. Sudurra gorria dut. Zen naiz? Patito fe. Errepikatu berriro, a beraz matxuko. Berriro, baino, alto. Betaurreko duna naiz, familia asko dut. Sudurri gorria dut. Zen naiz? Txirri. Beste pista bat? A ver, beste pista bat. Du asmatzen, Pistak nahi ditugu. Nire familia arratoi bat da. Jerónimo Stilton. Tia Stilton. Jerónimo Stilton. Zitzen naiz. Otzak daude etxe inguruan. Nire aita estaria da, ze? Nor naiz? Zaindaria handia du. Bere lagunak ordean dituzte. Udara bere elementua. Zein ote da? Fuerteago. Burdina da. Begiratu pizka gora. Burdina da. Bere lagunak ordean dituzte. Zer dituzte? Hori da. Eta... zein ote da? Tobi. Jalazio batera sartu naiz eta botak ditu. Nor naiz? Alto, venga. Oso txikia naiz. Izantza daukat eta nire laguna ire gorrizka du. Sukaldari ona naiz. Zein da? Gapa du, maskara ere. Batzuetan egan egiten dut. Gatu gomanekin ondo eramaten naiz. Zein naiz? Bizi naiz. Egunkari bateko zuzendaria naiz. Musika asko gustatzen zait. Abentura asko bizi ditut. Ratonia izena du, ni bizi naizen herria eta xagu bat naiz. Erori zen itxiak egin zen zulotik.
alto, oso netra izan. Eta begi urdinak erori zen intziak egin zuen zulotik. Bat batean handitu egin zet eta bat batean txikitu. Zein da? Pasai. Oso pertsonai gaiztoa da. Txanogorri itxuren ikunean pasartzen da. Eta saiatzen da amonari jaten. Gutxienez bost aizpa ditut. Nire bilagun hoberenak arrain bat eta karramarro bat dira. Nire eta errege bat da. Egunero printzipe batek ikusten dut itxasontzi batean. Oso ondo abesten dut. Nor nahi? Ni printzesa bat naiz eta jaio nintzanean esan zidaten 15 urtekin jostorat batekin zulatuko nintzela eta hil egingo nintzela. Baina maitagarri batek esan zidan egun urterotan betituko nintzela. Eta horrela izan zen. Nor naiz?